Gu abaltzizketarrak, bastante zaharrak, lana inazi diu beharrak. Gure bizitza, jamelik ondik izaten ziren ordon. Ordon medikoe eta apaisa izaten ziren. Maixo eta maistra. Hain esan azio, ni behar. Da gurasoke haik esan dako hain behar. Apaizak eta hoi esan dako. Guk ere sinistu, itxegin duen ordon, gaur ez daki basko, baina gaur hain jakin gana endu, akaso. Txik egin eren bai, baina ni gutxi guten itzen. Zatik beti lana ipintzen ziren, aitak eta. Behiak zaintzen, aitak esan zen. Umea gaur gelditu inberko netxe. Eta nik ustora gehitzen izen. Eskola gutxi ikasi dugu. Ordo netzan, edade hortan ez da akotatzen eskola beharritanik. Gero, egia esan, oain bezalako posibilitateik ez zan eskolan ibiltzeko hori. Zati morroitan eskameta dan apartentu eta txikitatik. Hemen bestan bai, elizeti hantzazio, bertatxeo. Gaur ostatu dago, handik unotxaseko zan, hoi berri egin zuen. Eskola bota eta berri. Gero, urtu batzutan ez da hemen hon eskolek. Zera, amezketa eta joaten zira. Uma gutxi zio, momentuat izan zen, ume gutxikin, eta urdun hemen, ez da, epan nola esan, ez zula merezi. Gerra hasi izan, nik 14 urte nitugula. Da, eskola hartzen juten itzenik, zeo zer, asko espaino. Karason kantatu ez da horrein zenin. Gainera jarri izan, maizu bat erdaldune, euskaz etzegina. Da, belarrotoka gara ematen zitu. Gainera ez da irartzen. Da, erdea zeguk ez genegun ezer, xita no beste izer ez, da, hortxe, ulertu lezken askoiten da. Horri bilin baino gutxi ikasi genuen, oso gutxi ikasi genuen. Ez, hemen frentea denbora gutxi nintzen. Denbora gutxi nintzen hemen. Hemen larraitze zautzen zuzu. Hemen larraitze iruta horna badaude eta ermitxa bat eta geho gaintzen, da zaldi bin da egon ziren soldau batzuk, hola mordoskak. Ben armakin da egon ziren. Bizin garbi ez da, huiten euskara lehengo zaharren. Jendego, lehen esan deana, euskara batu onda hoitan ez da huiten. Euskara batua ikasten du askok, ez da? Baina generalen herriko haiten du. Zertan lana? Baserri. Baserriko lana, hemen beste lan zea egitzen. Baserri. Lehen dana baserri izaten zen. Eta orduan izan zen baserriko lana, gaztainare asko izaten zen, hartuare asko egiten zen, gariare bai, geogia etxen erretzeken duen. Eta gero, hasi ziren, batzuk, lehen zen dena, morroitan eskametan. Eta gero, hasi zen, amezketa papelera bat. Amezketa papelera. Orduan hasi zen gaztea, hoita partitzen. Eta oainia, baserrik ustu indien. Abertzizketa goain asko eta asko, baserrik handauzkea, baina baserriko lana utzi, baratzan bat, eta fabrika. Baina arte. Fabrika, asko zabaldu da, fabrikako lan horrekin da. Da, baserrin baino gehiago, diru erainatera, baserrin baino gehiago. Gaina, etzun merezi, baserriko lanak. Etzun ematen. Autobusek badare, mendik Tolosa eta... Hemendik, amezketatik itortzen da, hemen autobusa, kombinazio hona da, Tolosaki. Baina... Eskolako umeke bai, batzuk ematik, baizu dena. Eskolako umen are badao. Baina autobusen jende gutxi bizten da. Dagoitzi behar dauzke kotxe. Kotxe edo moto edo txirrindu edo dena hula. Nik motiko eskoretan, 8-10 urte, ez da izan ditu. Hemen, moti bat etortzen zen, moti txarra esatei egur, soltero, etortzen zen bizikletan, Elizea. Eta bizikletan zuen, Elizea kontra, da gu, arretxut, bizikletan. Hau behar zuti urte ez eta honen gaien gizona nola hurbitzek eta. Nik ezautu nuna, hoxe zan aurrena bizikleta, bat. Abaltzizketan. Olesei bakarka, bizikletak hasi ziren. Eta urare asko zen. Eta gero lanea egon bartzanen berriz, zaldie, edo irik, pen karroke. Eta haikia. Zaldie karroke nio, peria juteko eta... Hemen batez. Tolosa urte izan. Hemen etzan. Etzan hemen den zain.
diruik etzan izaten gainekon, ze askoik eta arrautze goio balin bat zaben, arrautze mordoska bat egite zuen, saskin arrautze gartu eta aizaltzea tolosa. Da, aizaldu, haren diruki, zeo zer, umei abarkak honietako, zerbait ekarri, arropare bai. Taberna bat, hemen bat eta larritzen beste bat. Hemen estankoa eta larritzen taberna. Garaiko asteburuak, oa meselako ibilik ez. Hai etortzen zare mesata txintxo. Txintxo, mesata. Da, mesatako aldien, da, gero arratsaldeen larraitzen taberna bat zan, da, soinu hotze zuen, da, aurrena bezperante intzen dezu ulertzen du, erresario esatea arratsalden. Are hon behar txan, Gero handiata eta larraitzen buelta egiten du, neskak iluntzeako etxea. Aimaritako esate itzen, kanpaia hotze zuen iluntzene, eguardine baita, kanpaiotza aitzeako neskak etxea. Negon, zazpi tardi sortziek. Zentzen da, udaran behatzekin gurun. Kanpaia jotzen zuen. Eta hainbaritako esaten zio. Bue jotzeako, txea. Motilak. Motilak, etxea torre esaten, haure zaintzaten. Eta naritzen zer jeda etxea. Sajonetan. Bueno, oie, bezperane eitezat zue, sajoan zue eitezat. Da, ayuntamentuk ardoa hartzezun debalde eateko. Gazte ginela. Eta zaharrak etxen etzuen, bat ardoik beharren izaten ez guztien, da zaharrak jutezien mokadilu bate hartu, eta herria jutezien zue pizte zuen, da han pesta gu izatezan. Ardoa partitzen zuen, nahizu nahime, mokadilua janez, eta atzeneako bertso kantatzen, da ia zaharrak eta alegre. Da, hola, bezperako hola izatezan, da sagoan eune berriz geho txamboli, prososioa itezan, erizetia eta prososioa eta txamboline damorra hotzen, txistu hotzen, arekin bueltan prososioain mesata, txintxo, oi mesata hon behar zen, eta hortik aurrea, arratsalden geho itezan, sagoan eunen eta oitan, dantzasoka. Denak bilduta zertzen ziren, elkartzen ziren, neska eta motil. Eta motilek neskai dantza inbertzion aurre. Hue bukautako ayuntamentuk piparra pila esate itzen, gara baten piparra pila izatezan, holako kuadroko zea bat, jateko pastela. Da, hai partitzen ditun ayuntamentuk, da ardokin, da ematezien. Gaur egun. Gaur egun kanbiatu. Gaur egun gauean, ospatzen dien. Gauean, festa gauen da. Pekatu ez da, jenu bat ez da. Gue txikiden baratean, kanbiako etzan ba. Kanbiatu zeo. Ordu nepota gehan, egizan. Gua zeginen, babarrona, txarri bat ditzen gendun urte. Urtaie, tozino. Eta handi xati bat sartu, etzei, olio eman beharrik ditzen izaten, arregin koxatu. Eta, gue, oen bezala pratera banatan ez, fuente bat eta, Erdi jarri eta denak handi. Eta, azkarrena jaten zuen, abestea, horai. Arraik, ordo gutxi. Etorri zen du, banak abatzuen ez, gutxi. Itza hola preparatutako etxeik. Larraitzen juntatzen da hende asko. Hiru taberna daude, eta udaran gero jarrita dago, arbola eta kable jarrita umek ibiltzeko. Larraitzen juntatzen da jende asko. Jende asko larraitzen. Gero txindokin, bakizu. Baserrie nahiz utzita egon, gero udaran da egun pasatzea eta baserriat. Eta gero asko izan da hemen, bertan etxekin dituen. Nahiz baserri utzi, etxe bizitzak indituen, familideak, hortan asko gare. Hilean behin, kongregazio esatzeon, Mariano Naloak, neskak, jaunartzea izaten genuen. Eta hilean bihar nian den, mutilek.
Hola xe, txintxo, da gauze asko binuzten, debekatuak. Areatzea honetik, hau etzea honetik. Neska bati musu matea, pekatu egin dugu gordun. Egi esan, ala esatezion da, ez. Zer esatea jote ginen? Bueno, zer esagoen du, Gero, gurasone esanak eta ondo itean gintzen da, gazte ginen arte eta gurasoi amenaza egitea ginuken, da ez da, bueno, ze zuen galdetzen. Denak esan egin behar, txintxoa egin. Gero, asko moduzko zea ikusten bali mazuen gurasota etortzen zen, apaiza, zue semea hola, zue alaba ala, ez pentsau bergeta izaten zala. Eta, orduan, ezkoi daun, lerretza jonda, zan, baltzen egoleten malin behan duen, orduan baxa, zehan hilean, zinte morea jartzen zuen. Neska hauen armen, ia baltzen inizela, herri uzin bizten zinte morea antzita. Ez zuen inorkiten, agarran, txintxo behitze ginen. Inferno eta purgatorio eta bazin, orduan, Gabriel izarraz. Hemen lana, beste, holako ze, kristen batzu bai, kristena esan den, ulertxaldezu kristena. Holako izango geha, holako baino gainako nola. Ez, abatzizketan nia. Abatzizketan ez, holako. Jende hona da, abatzizketan.